Kaixo eta ongi etorri jakindunera, gaur zenbaki erremotarrak ikusiko ditugu. Aurreko bideoan zenbaki erremotarren normak eta nola erabiltzen den azaldu genizuen. Orain praktikan jarriko dugu. Hemen zenbaki erremotarrak emango dizkigute eta gu zenbaki dezimaletan jarri beharko dugu. Beraz, lehen zenbakia L, isa, V, bat. Beraz, ikusiko dugu, L zenbat da? 50. Beraz, egingo dugu, 50. Gehi, isa, birritan gainera, beraz, 10 gehi 10. Gehi, V, 5. Gehi, 3 bat, beraz, bat. Gehi bat, gehi bat. Hau dana, batuketa egiten badugu, izango txateke 50, gehi 10, 60, gehi 10, 60, gehi 5, 75 eta 78. Beraz, hemen izango genuke. Beraz, hau zenbaki erromarretan, hau zenbaki dezimaletan da. Bigarrena, C, isa, C, bat, V. Beraz, ikusten dugunez C, egun izango txateke, 3 aldiz, egun. Gehi egun. Eta hemen ikusten dugunez, isa zenbakia C baino txikiago da. Beraz, honek zer esan gure dau? Kenketa da dagoela egiten. Beraz, ken 10. Gehi C, egun, barkatu. Gehi, ikusten dugunez, hemen, bat, ken V, bat, 5 baino txikiago, beraz, ken bat, gehi 5. Hau egiten badu, izango izateke, 300, gehi 100, 400, ken 10, izango izateke 380, gehi 5, 380. CC, isa, V. CC, izango genuke, lehen aurreko atalean moduan, 100, gehi 100, isa, 10 gehi 10, eta V 5. Izango genuke 200, hogei eta 5, 200 da hogeita 5. VL, isa, V. V izango izateke 5, L, 50, baina gogoratzen bazarete hau gaizki dago. Zergatik? Ze aurreko bideoan esan moduan, bigarren motako zenbakiak, hau da, hau, eta hau ez dute sekulan kentzen, baizik eta beti batu egiten dute. Beraz, hau gaizki kongo litzateke. CD, isa, CI. C, eun, D, 500, idazten fango gara. Barkatu, ikusten dugunez, C, D baino txikiago denez, hemen kenketa egin barko genuke, beraz. Gehi 500, isa, 10, ikusten dugunez, C aurretik dagoenez, ken 10, barkatu, C, eun, gehi bat. Beraz, izango txateke, 400 da, 81. Eta azkenik, D, C, isa, L, bat. D, izango txateke 500, C, eun, isa L baino handiago denez, kenketa egin barko dugu, ken 10 gehi L 50, eta hemen berdin, bat isa baino handiago txikiago denez barkatu, ken bat gehi 10. Beraz, emaitza, 0,51 izango litzateke. Beraz, hemen izan ditugu adibideak. Adibide gehiago nahi badituzue, idatzi guzue eta gu ariketa gehiago ingo ditugu. Kontuan izan, zenbaki erromatarrak ze dezimala den dena buruz jakin behar duzuela. Azterketan ez duzuela holan taulatxo hau izango. Beraz, hau izan da dana, mila esker ikusteagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.